Eskerrik asko Aritz, eta ni eskerrak ematen hasi nahi. Eskerrak lehenik eta behin Aritzi, 2 urte hauetan, kate gisa egiten lanagatik, zuetarekin hartutako konpromisoagatik, eta noski eskertza hori ere zuetako herri batzar osoari ere luzatu nahiko nioke, batez ere 2 urte hauetan egin dugun lanagatik, eta dugun esaten dut, nire ustez 2 urte hauetan zerbait nabarmendu nahiko banuke izan dalako elkarlana eta benetan izan dugun lanerako giroa, eta seguru nago hurrengo 2 urtetan ere, Jonen eskutik, alaxe jarraituko dela. 2023ko udal hauteskunde horietatik gaur arte, pixkatainoak inibili naiz kontabilizatzen, eta elkarrekin Donostiko udalak, zuetako herri batzarra eta Osurgo udalak 7 alditan ditu behar, uste dut, badela kopuru esanguratsu bat. Eta, formalki baina egia da, guneetatik aparte ere, beste 11 alditan ere, izaten ditugula hartu emanak, izaten ditugula bilerak zuetako herri batzarreko ordezkariekin, hainbat gai tartzeko, ez? Gu behintzat Osurgo udaletik saiatu behar zuetako herri batzarretik luzatu zaizkigun eskaerei beharrei bide ematen, eta zentzu horretan 3 proiektu behintzat nabarmendu nahiko genituzkela. Hor jakin badakigu, adibidez askotan kamioien junetorriekin izan ditugun arazo, horrek ere sortzen ditugun arazo, eta arazo horiek ekideteko neurriak hartu dira. Barazat kaleko erdegunean ere egindako esku hartza, uste oso dotoriatu dela gune hori ez, pixkat izenari horregunean egoteko lehikoa, gutan eskak egote, uste dere tartea hartu bergula gure buruarekin, gure lagunekin, bizilagunekin ere ez, horako espazio publiko ederretan egoteko, eta uste dut aukera hori ematen ditula espazio horrek, edo lagunek horrekin batera ere bai, eta egotetan, inguruan ere jarri dian altzariak ere, altzari horiek ere, tokiak goxatzeko eta toki ere estelako erabilera bat emateko. Guretzako, astelenean ere hemen, bilera bat egontzan, mugikortasuna zaritu zinaten, nik guztuen dela 2 urte ere bai hemen egon ginean konpromiso bat hartu duen, alkate bezala, zubietarekin eta zubietarekin, eta hainbat gauzen artean, mugikortasuna zaritu ginen, eta aritu ginen zubietaren eskari historiko bat den, zubieta eta Osurbil lotuko lituzken bide gorriaz. Guk ere, gure legealdiko planean proiektu hori jasota dakau, guretzako proiektu estrategiko bat ere, zubietaren egunerokoan eta zubietaren egunerokoa asko erraztuta hobetuko lukeen azpiegitura bat delako, soilik eguneroko mugikortasun aktibo eta jasangarri hori sustatzari begira. Gaur egun badakigu, errepide horrek zer nolako arazoa ditu, zertariko volumena iruditzen zaigu bide horriaren proiektuak ere, oinezkoen eta txirrinen segurtasuna hobetzeko ere bai, ekarpen bat egin dezakela. Orduan, esatea horretan lanean nahi gehala, baliatu nahi dugune horretan lanean nahi gehala, Donostiko udalarekin eta zubietako herri batzarrarekin, eskuartean badugula proiektu bat, elkarlanean osatutakoa, eta justu batzok egunak emanun, burjabekin bilduta proiektu hau aurkezten. Eta azkenean, proiektu hau gauzatzeko ez da erresa, behar da udalen konpromisoa, behar da finantziazioa, eta behar da ere bai, burjabeen adostasunak proiektu hau gauzatzeko, esan dezaket, nahiko ondo funtzela goiza. Beraz, horretan gaude, nahiko genuke, legealdi honetan, ez dakit bukatua, baina hasia bai gintzat, eta ea, bi udalokan oskartzean, eta proiektu hori errealidade bihurtzeko aurreketan gaude. Eta nire aldetik, ez gehiago luzatuko, uste bat protagonismoa zuerak ez dutela, Jon,